Nutrizio bidez behar ditugun substantzia lortu eta behar ez dituguna kanporatzen ditugu eta nutrizio lau hauek hartzen dute parte. Digestio aparatua, arnas aparatua, zirkulazio aparatua, iraitz aparatua. Digestio aparatuak elikagaiak deskonposatzen ditu eta gure gorputzera behar duen substantziak ateratzen ditu. Aparatua organo utzen multzoa da. Aparatuaren bidean ahoa hasi eta eskian bukatzen da. Digestio aparatuaren bidea ahoa hasi eta eskian bukatzen da. Ahoa digestio horiaren sarrera da. Hiru elementu daude. Bertan hortza mila eta listu guruinak. Masaile zurretan finkatuta daude elikagaiak. Nahazten dira eta errazago eresten ditugun listu guruinak listua sortzen dute. Elikagaiak ahotik hestegorrira pasatzen dira. Hestegorritik ureilera iristen dira. Bertan elikagaiak txikitu eta nahasi egiten dira. Hesteak zabalen daude kirildutako odiaren itxura dute. Heste meharra urdailetik irten da eta digestio aparatua zatirik luzena da. Lodia heste meharrarena luzapena da. Uzkian bukatzen da. Hortik kanporatzen dira gorozkiak.